colaboratzaile, etorri zure, ruptura relaciones con Israel. M-Torresek egiten du F-15 kazabombarderoen komponente batzuk. M-Torresek saltzen die Lockheed enpresa estatubatuarrari eta hortik eramaten dute Israelera bombardatzera. Eskatzen ari gara M-Torres hori egiten usteko eta Nafarroako gobernuari M-Torreseri diru publikorik ez ematea. Zeka gure zerrekin kolaboratzen ari gara nahi gabe bombardaketekin, hilketekin.